Ba, luzapenera goaz Kartuja futbol zelaiak. Atletikek 50. minutuan berdinketa lortu du. Golegilea Oian Sanzet izan da. Nico Williamsen pase bikain bat baliatuta. Atletik saiatu da bigarren gola egiten kopa irabazteko. Eta pare bat aukera izan ditu argiena Nico Williamsen bat. Baina ez du lortu eta minutuak aurrera joan ala argitasun pixka bat galdu du. Mallorcak baloi jabetza izan du apur bat gehiago eta horren ondorioz Atletikek ezin izan du bigarren gola sartu eta garaipena lortu. Gutxienez, finala luzapenean erabakiko da.